Bueno, euskararen historia soziala galderetan formulatzen badugu, jakin nahi genuke adibidez, nork nori euskara egin dion, demagun, bueno, daturik dagoen bitartean, nork nori euskara egin ez dion, eta zein beste hizkuntza erabili duen. Eta gero, zergatik aldatu egin dira eredu horiek, erabilera eredu edo tradizio horiek. Zerk bultzatu du aldaketa. Eta gero, aro modernoan, horren aurrean, batez ere, euskararen gainberakada ikusirik, jendea horrekin konforme egon ez denean, zer nolako neurriak proposatu dituen, edo aurrera eraman dituen, euskara bizirik gordetzeko, edo egoerari buelta emateko. Nik uste dut, oso xume esan da, hori dela, horiek dira galdera nagusiak.